Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengoa, Gorka Molinero eduki sortzaile gaztea izango dugu bere sarei buruz hitz egiteko. Eta ondoren, Pantxoa eta Peio izango ditugu, haien azken dantza izeneko agur kontzertuei buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1945ean, Hitlerrek bere buruaz beste egin zuen, Sobietarrek harrapa ez ezaten. Berlingo bataila batean, Sobietar tropen aitzinatze geldiezinaren aurrean, beren bunkerrean babestu ziren Adolf Hitler, bere emaztea Eva Braun eta Goebbels familia. Braun eta Goebbelsen emazteek ere euren buruaz beste egin zuten, eta azken horiek euren seme-alaba guztiak ere hil zituzten. Hitlerren ondorengo izendatu zuten Donitz maiatzaren 8an errenditu zen, eta hirugarren reitsa ofizialki maiatzaren 23an amaitu zen, Alemaniako gobernuko kideak atxilotu zituztenean. 58ko egun berean, lehen presoak eraman zituzten Martuteneko espetxera, Donostian. Ondarretako kartzela hustu beharra zuten, eta naiz eta Urumea ertzeko kartzela berria bukatu gabe egon, presoak leku aldatzen hasi ziren. Martutenera sartzen lehenak 59 emakume izan ziren. Ondarretako espetxea abandonaturik egon zen, harik eta udalak bere hondakinen kudeaketa enkantean atera zuen arte. Autoritate frankistek aurretik lehen harria jartzeko ekitaldia handitasun guztiarekin egin zuten. 1969ko apirilaren 30ean Seaska sortu zuten, Lapurdi, Nafarroa Beherea eta Zuberoako ikastolen federazioa. Hainbat familia eta irakasle baten bultzadarekin lehen ikastola zabaldu zuten Arrangoitzen. Ordutik, Ipar Euskal Herriko haurrek euskaraz ikasteko duten eskubidearen berme bakarretakoa izan da, eta milaka haur pasa dira haren zentroetatik. Frantziako hezkuntza ministerioen aurrean borroka ugari planteatu ditu, izan finantzazioagatik edo ikasleek azterketak euskaraz pasatzeko duten eskubidearen alde, sarritan desobedientzia ekimenekin. Hainbat urteren ondoren, 82an, Ipar Euskal Herriko lehen intsumisoa atxilotu zuten. Erik Lexardoi gazte orzaiztarrak uko egin zion derrigorrezko soldaduskara joateari, eta jendarmeek atxilotu zuten. Bi egunen buruan, patxa kolektiboak deitutako martxa antimilitaristan Jean-François Lefort, Lof eta Nicolas Padrones intsumisoak ere atxilotu zituzten. Kartzelan sartu zituzten 3, eta gose greba abiatu zuten. 22 egunez eutsi zioten grebari, eta Ipar Euskal Herriko beste 5 gaztek publikoki adirazi zutenean beraiek ere intsumiso deklaratzen zirela, baraualdia utzi zuten. Kenik, 2001ean, Garzon epaileak ekin erakundea legez kanpo utzi zuen. Euskal Herriaren independentzia eta sozialismoaren aldeko jarduna garatzea zen bere helburua, herrigin mugimenduetan lan ideologikoa eta antolakuntza sustatuz. Gazte eta herritar aktiboen artean sare politiko bat eraikitzea zuen xede. Urte eta erdi lehenago, 89ko azaroan publikoki eratu zen ekin, Iruñeko anaitasunan. Kas, Aika eta ekin etaren parte zirela zioen, dena da eta doktrinaren sustatzaile nagusia zen Baltasar Garzonek, eta Aika gazte erakundearen legez kanporatzearen oinarriak ere jarri zituen auto hartan. Sekula arma bat ikusi ez zuten pertsona ugari terrorista gisa izendatu, atxilotu eta torturatu egin zituzten. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostegunean apirilaren 30ean bizitxoko zure bizikleta konpondu. Kondestable zibiboxean izango da arratsaldeko 6etan baita ere doan, sarrera libre edukiera bete arte. 14 urtetik beherakoak heldu batekin joan beharko dira. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Osasun ministerioa medikuekin tentsioak baretzen saiatzen ari da, eta kudeaketan hobekuntzak eskaintzen ari da. Lehenengo puntuan, 15 espezializatek babestu duten medikuntza sindikatuak babestutako arratsaldeko greba. Bigarrenean, zinegotzia beldur da neurriak itxaron zerrendetan eragin negatiboa izango duela. Hirugarrenean, kalitatezko arreta emateko langile kopuru egokia behar dugu. Argazki nagusian, benetako negoziazioak nahi ditugu osasun sailarekin eta Nafarroako gobernuarekin, azpimarratu zuten medikuek. Goian, horiz, eroritakoen bisita gidatuak. Eskuineko berrietan,
Aldamak Sánchez kritikatu du bere adierazpenetan. Ondoren, Geroa Baik Europako zabala eskatzen du Iruña eta Altsasu arteko abiadura handiko trenarentzat. Jarraian, Volkswagen Navarrak 2027ko autoen ekoizpena errekorra lortu du. Azpian, Victor lesionatuta dago eta gutxienez 2 partida galduko ditu. Azkenik, 5 milioi baino gehiago berrio plano liburutegirako. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroaren zerga erakargarritasuna beherantz doa EArekin eta zerga erregimen komunarekin alderatuta. Eskumen gutxiago dituzten eskualdeek hobeto erabiltzen dute beren aldea. Irudi nagusian, Victor de Aldama enpresaburua bere adierazpenean. Atzean, Luis Ábalos ministro ohia eta Koldo García aholkulari ohia. Honen lerroburua, Aldamak PSOEren ustezko finantzaketa irregularraren xehetasunak eman ditu. Enpresariak auzitegi gorenean dio Pedro Sánchezek operazio guztien berri zuela. Eskuineko berrietan, Osasun ministroak uneko departamentuetako buruekin egindako bilera ezen arrakastatsua izan. Azpian, eskola pribatuek kaleetan protesta egin dute ikasgelak ixtearen aurka. Remirezek Espartzak PSN-eko zuzendaritza batzordetik emandako gertaeren bertsioa iruzur gisa baztertu du. Azkenik, IZ-lauk 6,3 milioiko zigorra du, IZ-lauk 6,3 milioiko zorra du 258 hartzeko dunekin. Goiko berrietan, Ezkabako 180 etxebizitza babestuen etorkizunari buruzko kezka. Ondoan, Ingastro, Nafarroako gastronomia sariak. Azkenik, Victor Muñozen lesioa unerik txarrenean. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. EAJ baretzen saiatu da Sánchez, eta gizalegez jarduteko eskatu du Jaurlaritzak. Lehenengo puntuan, jeltzaleak kexu agertu dira PSEek ez dielako azalpenik eman Estebani buruz egindako txioaz. Bigarrenean, Espainiako presidenteak kongresuan adierazi du EAJ bide lagun nahi duela. Hirugarrenean, Pradalesek bazkidek sinatu zuten jarduera politikorako ituna oroitu du gobernu kontseiluan. Argazki nagusian, Trigbi Liriason Bilbao Basketeko kapitaina kopa altxatzen, atzo Miribilan. Honen titularrean, berriz ere nagusi Europan. Bilbo Basketek 2. urtez jarraian irabazi du FIBaren Europako kopa. Beheko berrietan, maiatzaren 28an hasiko da Getxo Foto, azken aldia izan daitekeela onartuta. Jarraian, EAJak eta EH Bilduk Euskara Euskakizunak blindatzeko xedea duten zuzenketak aurkeztu dituzte. Ondoko irudian, Eusfera, haurtzaroa euskaraz bizitzeko proiektua. Goiko berrian, Carla Antonella Rodríguez, Argentinako emakume trans mehatzariak dio. Meategiaren ondoan hasi nintzen, eta niretzat horixe zen nuen aukera bakarra. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. EAJaren ezezkoaren ondoren, hizkuntza profilei buruzko adostasun zaila. Enplegu publikoaren legean hizkuntza profilak babesteko proposamenei zuzendutako zuzenketak aurkeztu ondoren, EH Bilduk adostasunaren alde egin zuen, eta EAJak akordioa zaila ikusten zuela esan zuen. Argazki nagusian, Bilbao Basketek Europako kopa berriro irabazten du Miribilako beroan. Bilbao Basketek gau historiko bati amaiera eman zion Miribilan, eta FIBA Europako kopa irabazi zuen PAOken aurkako erremontada biziaren ondoren. Eskuineko berrietan, Sánchez EAJarekin tentsioak baretzen saiatzen da. Bestetik, Imanol Uribe zinemagileak dio. Nire bizitza nire filmei lotuta doa, izkilarriz idatzitako zinemari, adjotiborik gabe. Beheko berrietan, adimen artifiziala, antropikoa, Bugmagedon eta bere eratorriak ziberdefentsan. Azkenik, klima larria. Klima aldaketa argi eta garbia inoiz baino gehiago berotzen ari da Europa, eta ondorio larriekin ari da. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Lizarrako txosnagunea betiko lekura itzul dadin sinadura bilketa oztopatzen ari da UPN. Lizarrako festa giro taldea herriko bizilagunen babesa eskuratu nahian dabil txosnagunea betiko lekura itzul dadin eskatzeko. Sinadura bilketa dute abian eta herriko zenbait saltokitan, jubilatuen elkartetan eta tabernetan dago aukera sinatzeko, ez ordea liburutegi publikoan. UPNren alkatetzak ez die utzi bertan jar dezaten aukera herritarrek sina dezaten. Eskuineko berrietan, goian, Irati Lizarraga.
Txantreako kaleak festa giroz bete daitezen prestatu dugu egitaraua. Txantrea betidanik izan da gizarte eragile auzoa. Festa kantolatzeko ere hainbat talderekin aritzen dira elkarlanean. Jai intergenerazionalak prestatzea dute helburu denak izan dezaten lekua ospakizunetan. Aurten ere, gaur abiatuko diren festek kutsu hori izango dute. Bean, jogurtaren eta kefirraren ondoren, bihilia. Eneko Izkue Baskulinari Zenterreko irakaslea jogurtaren antza duen bihiliaz mintzatu da Lapiko artean atalean. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Gorka, zer moduz? Ongi, mila esker. Pozik eman gotagatik. Pozen gara ala izategatik. Gaurkoan, influencer bat edo eduki sortzaile bat daukagu hemen. Hitzamango dizut, Gorka, konta iguzu nor da Gorka Molinero eta nola deskribatuko zenuke zure burua? Gorka Molinero beste ume bat bezala da, ez? Baina pixkat hazia dagoena. Baina oraindik hori, ume pentsamendu daukana, ez? Beti gauzak egiteko gogokin, kirola egiteko gogokin, eta mugitzeko gogokin, ez? Gero, sartuko gara pixka bat zein den zure edukia, baina nola hasi zinen honetan? Nola hasi zinen sareetan, bideoak zabaltzen, eta... Galdera ona. Ni hasi nintzen duela ia 3 urte, ikusten nuelako Pepe Jimenez, eta berak egiten zuen bidai bideoak, Filipinasen zegoela bizitzen edo zuraten zela ezakin nora, eta nik uste nuen nigo, ze bizi modu ona daukan, ni baitaren nahi dut. Orduan, horrengatik hasi nintzen Marrokosera bidaia bat neukala, hasten naiz bideo batzukin eta ea nola di joan. Hasieratik argi izan zenuen hau zela hartu nahi zenuen bidea eta honetara zindu zela, edo hasieran bai izan zen pixka bat, ez dakit nora jogatzen... Hasieran izan zen, grabatzen dut ez dakit zer gauza, ea nola ateratzen den, eta gero gutxinaka bideratzen duzu, ez? Baina hasieran zen soilik bidaiak nahi nituen hasieran. Egiten duzun lanetik zer da gehien gustatzen zaizuna? Agian izango litzateke jendea ezagutzea, jende ezberdina edo zure helburu berberekin edo konpartitzen duzula zerbait haiekin, eta hori da agian politena. Bideotan ikusi dut, hori egiten duzuela zehazki, planak eta proposatzen dituzu, eta gainera jarraitzaileekin eta juten zera, eta lagunak egiten dira, hori ez da asko ikusten sareetan, nola bururatu zitzaizun kakotxartean ez, baina jende ez ezagunarekin horrelako planak egitea? Duela, denbora asko galdetzen zidaten, noiz egingo duzu zerbait jarraitzaileekin ezagitzer, eta ni hasieran nintzen, noizbait egingo dugu ez, baina ez nuen inoiz antolatzen, eta egun batean ikusi nuen Iker Balmaseda bat zegoela, Balmasedakoa zela ez, eta egiten zuen bere jarraitzaileekin, baina Nafarroan ez zegoen ezer. Eta hitz egin da, estrapolatuko dugu orain Nafarrora. Eta bigarren egin genuen atzo, eta ia 20 pertsona etorri ziren, osake, primeran. Zer egin zenuten atzo? Irulegi. Gure helburua zen egun sentia ikustea, baina euria zegoenez, eguraldi kaskarra. Bai. Noiz konturatu zinen egiten zenuenak bazeukala hor publiko bat jendeak jarraitzen zintuela eta erantzuten zuela jendeak? Agian, ona bueltatu nintzenan, egon nintzen bizitzen Mallorcan, hor lan egiten, eta bueltatu nintzen ona, eta hasi nintzen mendi bideoak egitea, ruta hau deskubritu edo zerbait, eta jendea orduan gelditzen zidan, eta egin genuen beste egunean ruta hau, mila esker erakusiagatik ez nuen ezagutzen, eta agian momentu horretan konturatu nintzen, jendea ikusten du eta egiten du gomendatzen dudana, ez baita ere. Zure edukietan asko ikusten dugu kirola, bidaiak eta planak, janaria ere, nondik datorren nahasketa hori? Gian nire izateko moduaz. Azkenean, ni altxatzen naiz, eta ez dakit zer egingo dudan egun horretan. Ateratzen dena, jartzen dut, orain banoa adibidez, maratoi erritmoaren zera grabatzera, ez? Ea zenbat iraunde dezaket erritmo horretan. Edo
ba ez dakit, ateratzen dena, deitzen didate, egiten dugu hau, ba, primeran, eta banoa. Bideo bat egiten duzunean, zer bilatzen duzu zehazki? Ba, jendeak, beti helburu batekin ez, jendeak zerbait izatea, erreplikatzeko edo, ba, hori, bizimodu osasuntsu bat replikatzea edo naturarekin konektatzea edo holako zerbait. Ba, dituzu eduki batzuk errepikatzen direnak, ez formula antzekoak egiten dituzunak, eta horietatik zein da gehien gustatzen zaizuna grabatzea, zein disfrutatzen duzu gehien? Ba, niri agian plan osoak, ez? Agian mendira joatea goizean, mendi buelta bat ematea, disfrutatzea bizitzaz, eta gero, ba, janari hon bat, hori niretzat da, plan kompleto de prime. Eta publikoarentzako hori da hobekien funtzionatzen duena, edo beste bideo batzuk gehiago ikusten dira? Publikoari gustatzen zaio asko jatea. Orduan, joaten naizenean errestaurante batera edo zerbait, gustatzen zaio pila bat. Baina, bueno, ni uste dut, hobe dela jatetxe batera joan baino lehen, ba, kirola egitea zerbait ez, eta hola, ba, bukatu dezakezu, jatetxe batean, entorno prezioso batean, eta hori. Nafarroan proposatu izan dituzu egun pasak egiteko planak eta horrelakoak. Nondik ateratzen dituzu ideia guztiak? Egia esan da ez dakit. Ni pentsatzen dut batzutan, zer egingo dut hurrengo astean? Ideiarik ez. Eta batean jartzen da gauean, hor maps egiten zoom ez dakit non, belaten edo aurkitzen ditut gauzak, digo, ba noa horra. Eta deskubritzen dut, eta inorez dagoenez, digo, hau jendeak ez dut ezagutzen orduan. Ba, igotzen dut, jendea baita ere ezagutzeko pixkat. Ba, dezu horrelako planen bat egin izan dezuna, bereziki kariñoa hartu diozuna, edo? Ba, esango nuke ez. Azkenean, belaten badago urjauzi bait, asko gustatzen zaidana, deskubritu nuelako hola egiten, esan dizudana ez. Eta hori, inoiz ez dut ikusi jendea, orduan da, nola deskonektatzeko niretzat primeran. Agian hori izango litzateke. Zer da zuretzako planon bat? Nola eskribatuko zenuke? Planon bat, eguraldi ona, ura, lagunak, eta orduak pasatzea, hori, erlojuari begiratu gabe, goikaldean bazaude eta hor eguzkiarekin geratu baldin duzu, hor geratzea, arazori gabe eta jazta. Hori niretzat, inmejorable. Zure edukian baita ere, asko agertzen da Nafarroa, bera, bai herriak, bai jatetxeak, planak, mendiak, ibaiak. Zure edukian, Nafarroak, lurraldeak, ze pixu dauka? Baia gehiena. Zera batean, nire helburua zen Filipinesara joatea bizitzera agian 3 hilabete edo zerbait, eta azkenean konturatu izan naiz bideoak egiten, hemen daukaguna, holakoa baina antzekoa dela, osake. Esaten dut, zergatik joan behar naiz Balira, Filipinesera, Tailandiara, hemen daukaguna baita ere ikaragarria baldin bada, ez? Orduan hori, eta gero, gertu daukagu, kotxea hartu 15 minutu, kotxea hartu 30 minutu. Ez daukat ezer besterik behar, da bera. Zer da gehien gustatzen zaizuna Nafarroatik erakustea? Imaginatu orain Filipinetara joango bazina, eta zinen, nungo azera zu eta zer esango zenuke lehenengo gauza Nafarroari buruz? Paisaiak edo sukaldetuko nioke ajuarrero bat edo zerbait. Azkenean janaria, estrapolatu behar dugu baita ere, horra. Dago orain publikoarentzako gomendatuko zenuken Nafarroako txokoren bat ez dakit urjauzi bat, edo jatetxe bat, edo gomendatuko zenuke horrelako zerbait, edo norentzako bezala? Edo norentzako, bai. Agian iskier urjauzia, dela oso laua, aparkatu dezakezu kilometro batera edo 7 kilometroko buelta bat ematea, eta nik uste hori publiko guztientzat, familiekin joateko, zure bikotearekin nahi duzuna, primerankoa dela. Zuk uste duzu bertako jendeak, hemengoak, ondo ezagutzen duela ingurua? Ba ez. Ez, baina nik uste nuen bai ez. Baina askotan galdetzen di jendea, ez nuen ezagutzen hau, deskubritu didaz, total. Eta gainera, batzutan ni baita ere deskubritzen ditut gauzak, txirrundarekin pasa izan ez 1000 aldiz zonaldetikan, baina ez nuen ezagutzen hor zegoela ez dakit zer. Edo Portupeko lezeko arkua adibidez, hortatikan pasa izan naiz txirrundarekin betikan, baina ez nekien hor zegoela arku bat. Eta deskubritzen duzu, eta hori, ez dakizu ze gauza ditugun ezagutzen dituzu arte, osake. Falta zaigu gauza asko ezagutzea bai. Eta kanpoko jendeak interesa adierazten dizu? Bai, lehen bizi, gutxiago ez, soilik Nafarrokoak egiten zuten, baina adibidez, San Fermin ostean, hor, San Ferminetan etorri zitzaidan Malagoko gizajo bat, argazki bat nahi duzurekin tal, digo, Malagoak zarela, nola bakizu nire edukia zein den, ez? Eta hori, hor nabaritu nuen, digo, ze polita baita ere.
aipatzen zenuen, zure egunerokoan ez dakizula zer egingo duzun, baina nola definituko zenuke zure egun arrunt bat, ez? Ba, nahiko mugitua definituko nuke. Ba, esnatzea eta zer egin nora joan arratu guztian, eta hori azkenean, ba, hori konpaginatzen duzu lana, bideoak egitea, zuretzako momentuak izatea ez, baina bai, da pixkat kaos batzutan. Edizioa eta bideoen prestaketa zuk egiten duzu baita ere. Hori da bai. Zenbat denbora behar duzu bideo bat egiteko? Pentsatu ideia, planifikatu, egin, editatu, zenbat denbora hartzen du horrek? Ba, uste baino ordu gehiago. Jende asko pentsatzen du, ba, edukia sortzea, jatzen zara hor, zerbait antzatzen duzu eta listo. Claro, ez. Batzutan ideiak ateratzen dira hola, eta batzutan pentsatu behar duzu zer egin nahi dudan edo adibidez, aipatu zuena, ez, maratoiarena. Ba, burutu zen duela aste bat edo hola, ba, 2 rekord jaitsi zituztela, ez, diru. Orduan, momentu hori aprobetxatuz, biralagoa izango delako, ba, hori, egitea, nola arretu bat, eta hori. Eta batzutan hori, ateratzen dira ideiak bakarrik, beste eta batzutan, ba, pentsatu behar dituzu, gero ejekutatu, eta editatzen bideo bat izateko detaile guztiekin eta guzti, batzutan ordu eta erdi, ez dintzu inorketzen hori. Claro, ordu eta erdi editatzen bakarrik, gero beste guztia ere bai kontatu behar da. Zuk uste duzu gaur egun, eduki sortzaile geroz eta gehiago ditugu, uste duzu baloratzen dela eduki sortzaileek duten lan guztia eta egiten duten lan guztia? Dependen hori galdetzen diozun. Betidanik agian baserrean egon den jendearentzat, ez, beraiek bizi izan dute, ni esaten naiz goizeko 6etan, beraten naiz animalak zentzera eta ikusten dute ez zaien enkajatzen, ez? Baina nik uste gazteriak geroz eta gehiago ikusten duela zelan mota dagoen arren atzean eta nik uste gehiago baloratzen dela bai. Zu dagoeneko okerrez banago, 15.000 jarraitzaile edo badituzu. Hori da. Gehiago dituen jendea badago, baina asko dira. Presioa sentitzen duzu edukia egiten jarraitzeko behin da berriro? Ba, momentuz ez. Azkenan egiten dut nahi dudana pixkat, horregatik da asketa hori ez, okurritzen zaidana edo nahi dudana egiten dut. Jendeari gustatzen baldin bazaio primeran, bestela niri gustatzen baldin bazait hori da importantena. Osake, momentuz ez dut nora bide hori galdu, osake ez daukat presio hori. Baina egian egunen batean etortzen baldin bazait presio guztia, agian esaten dut, momentuz eten eta gero ikusiko dugu. Klaro, hori galdetu behar nintzun, ulertzen detenagatik oraingoz, sare sozialak hobi moduan dituzu. Planteatzen duzu inoiz zure lana bihurtzea? Gustatuko litzaidake. Gutxinaka bai bideratzen nabiltzala lan modura, baina hendikan hori, ni tabernari naiz, momentuz hobi edo bigarren lan bat bezala badaukat ez, eta hori gustatuko litzaidake egunen batean ligatzea, eta nire lan bakarra hori izatea. Hitz egin ezagun pixka bat zure jarraitzaileetaz. Gutxik esan dezakete jarraitzaileak ezagutzen dituzela, zuk bezala. Nolakoa da zure komunitatea? Nik uste nahiko antzekoa nigana ez. Azkenean nahasketa bat egiten dudan ez. Eta beti naturaltasun puntu horrekin erakusten naizenez, azkenean etortzen zaidan jendea, pixkat nire lagunak izan lirateke ez. Azkenean hori, mendia gustatzen zaiela edo kirola edo jatea edo gauza arraroak egitea ez, azkenean. Nik uste, hori, naturaltasunarengatik etorri izan zaidala jarraitzaile antzekoak. Feedbacka jasotzen duzu? Bai, nahiko feedback, igotzen dut zerbait eta jende idazten dit pribatuz edo gainera orain egin ditugula jarraitzaileekin rutak. Nik uste hori izan dela hori puntu inflexioa ez, jendea hurbilago ikusteko baita ere eta hori, feedback gehiago ematea edo haiekin denbora pasatzea eta naturaltasunez zure bizitzaz hitz egitea ez, eta hori importantea baita ere. Eta kritikak jasotzen dituzu? Bai, baina hori, esan dizudanez, hainbeste feedback positiboa jasotzen dut, bi kritika izateaz, oraingoz ez dutera egiten eta... Ez, batzutan bai izan dut, adibidez, gehien bat euskeraz bideo bat egiten baldin badut, jendeak ez dakit zergatik, hori ikusten du, ezin dela igo ez euskeraz, eta bai izaten duela, hate gehiago, edo ez dakit zer, zergatik hitz egiten duzu euskeraz, eta nosek digo. Nire duka da, nire nahi dudan egingo dut ez, baina hor, korrika joaten da jendea niri defendatzera, osake, esan dizudana, ez zait importa, pixkat. Bueno, segi dezala horrela kritika gutxire. Hori bai. Inoiz gertatu zaizu bideo bat prestatzea, bideo bat igotzea, zuk espero dezun arrakasta izango duela, eta ez izatea edo alderantziz
Igotzea bideo bat esatea, bueno, aber ze gertatzen horrekin, eta batean arrakasta ikaragarri izatea. Bai, batzutan gehien prestatzen duzuna, gehien mimatzen duzuna, dedikatzen diozuna denbora, detaile guztiak, tal, ilusioa egiten dizudalako ez, 200 like. Egiten duzu aprisa korriendo, 15 minututan, igo behar dudalako, 2000 like. Eta zen duzu, joe. Hau, hainbeste ordu egalota hemen, eta hainbeste mimo izan da, eta hori bai. Hori, azkenean algoritmoa ez? Ez duzu kontrolatzen, eta zer nahi duen jendea, zuek ez duzu erabakitzen, baina bueno, bai, molestatzen du pixkat. Ja, pixka bat ez, zuk egindako lan guztiari ikusi dugu egin duzun lana, azkeneko hilabetetan, duatuli bat prestatzen ibili zerala, eta egin duzu baita ere, esan didazunagatik. Zer moduzkoa izan da prestakuntza hori, eta duatuli bat egitea? Ba, polita, azkenean egin nuen nire arrebarekin, eta ni adibidez, korrika egin dut, atletismon, eta baita ere egin dut txirrendo aritza. Orduan, biak batzea, arraro izan da transizioak egitea, baina bietan forma baldin badaukazu, erraza. Eta gainera nire arrebarekin egin da, bera atletismo egin da zeukan, baina ez txirrendo aritza. Orduan, txirrendo bat lortzea berarentzat. Lehen pausuak, nola jarri kalak, ezakitzer, berarekin ateratzea, eta nire semea izango balitz bezala ez, begira, nahiara, hemendikan, badaukazu ezakitzer, tal, eta rutak erakustea. Orduan izan da niretzat polita, hori nire arrebarekin denbora pasatzeko eta lasterketa bat izan ordez, eskusa bat guekin batera hori denbora pasatzeko. Urrengoak akaso triatloi bat izango da? Bai, prestatu ez, planteatzen ari zerateia. Printzipioz, 31an. Maiatzan 31an. Hemen bireinin dagoela triatloi bat, eta ikusi behar dut da badaukadan denbora konpaginatzeko lanakin. Bestela, baldin badut denbora hori ikusiko gara ez, eta triatloia egingo dugu, baina... Eta igeriketa zer moduz? Bueno, okerrago. Bai, ez da nire punto fuertea, baina jasen didate. Nago taldeki batekin, bera, jarriko da aurrean, ni bere oinetan nola ia ukitzen, bera ikusiko dugu ea nola noain, eta gero korrika eta txirrundoran, jasan dit, hortu apetazke ni atzean. Ibiliko gera bazpara bikilatzen. Hortaz gain, udarari begira edo badaukazu beste proiekturen bat edo buruan? Momentu Sanferminetan burutuko dut, lehen urtean egin nuen serien bat modukoa ez, peinei buruzkoa. Adibidez, jarana peina. Eta kontatzen duen pixkat, nondik atera zen jarana, ezberdintasun zeukan bestei buruz, bestei alderatuz, eta geratu nintzen 9 peinetan, eta uste dut direla 16. Eta orduan aurten bukatu dugu dut, hori helburu gisa Sanferminetan, eta gero etortzen dena. Egunez egun. Pasain urtean, banegoen ni lasai, maiatzan, eta idatzen zidan lagun batek, bagoazki gizanera 3 ezagunekin? Bagoaz. Eta orduan aurten gertatzen baldin badaz olako zerbait, primeran, baita ere. Gorka, galdera pixka bat, akaso zailengo izu zure inerako, baina nun ikusten duzu zure burua 5 urte barru? 5 urte barru, behin baino gehiagoetan pentsatxo dut, nik uste, ia gutxi gora bera, orain bezala ez, baina gustatzen zaizkidan gauzak egiten, nik uste hemen bizitzen azkenean. Honetaz, ez naiz aldenduko gehiegi, eta hori, gaur egun egiten dituetan bideoak egiten, baina gian, hori, 16.000 jarraitzaile ordez, gian, 30.000 edo jekese. Baina gutxi gora bera, ez nuke asko aldatuko nire bizitza, gustatzen zait. Zergatik egiten duzu, Gorka? Ideiarik ez, gustatzen zaidalako ez. Eta azkenean, deskubritzen duzunean, zerbait gustatzen edo apasionatzen duzuna, lana da, ez, baina ez zaizu kostatzen. Sarnako gustu nopika. Orduan, horregatik egiten dut. Eta gainera, egiten dudanean, gauza positiboak jasotzen ditut bueltan ez, jendeak pozik dagoela, edo kaletikan ni joala eta jendeak zoriotzen dit, eta, gratifikante da baita ere. Bukatzeko, pare bat galdera botako izkizut. Zer esango zenioke zure edukia edo zu ezagutzen ez zaitu norbaiti? Bale, galdera hona, geratu naiz, blanko. Esango nioke hori, ni bezala bere helburuak baldin baditu, jarraitzea ez, azkenean ni hasi nintzenean sare sozialetan ez nekien editatzen, ez nekien komunikatzen, ez nekien nola hitz egin edo zer zen interesgarria zer ez. Eta hasi nintzen, beldurrakin ez, eta batzutan ikusten dut jendea, edo
kirol gehiago egin nahi duena, edo bideoak egitzen hasi nahi duena, tal. Eta guztiak esaten dira, jo, ze beldurra ematen dit, no seke, ez dakidalako. Ba hori, ezagutzen ez baldin badit, ba hori, kirolak eta hola egiten ditut, baina helburua beti izaten da, hori, nahi duzuna egitea, zure beldurrak edo pasatzea, eta hori, modo filosofiko ez, jarrita, baina... Oso ondo, bai. Ba, mi esker Gorka etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen, edo... Ez, pixkat hori lortuz, hori. Duela 10 egun izan zen nire urte betetzea, eta pasain urtean banegoen hor lan egiten 6 egun astean kamarero moduan ez, nahiko kemau, eta ikusten nuen ez nuela progresatzen, eta urte baten ostean, gaur egun nahiko posik nago, ze nola dijoan bizitza, konpaginatzen dut lana bideoekin, baina esan duana ez, azkenan zure helburua bilatzea eta gauza hori, ba, asko posten nau, hola egotea, orduan ke. Azkenan, urte batean dezakezu evoluzioa, kristona da, eta jendea jarraitzen baldin baditu bere helburuak, bere ametsak, ba, lor dezaketela. Oso ondo, Gorka. Baina maiatzaren 21 triatloian ikusten geran, eta bestela hurrengora arte. Hori da. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, Eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. noski. Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Ostegunean eguraldiak egonkortzera egingo du eskualde gehienetan. Goizean goiz oraindik zaparrada batzuk egingo ditu, baina atertzeko joera izango du eguraldiak eta ostarte ederrak zabalduko dira. Eguerditik aurrera bero hodeiak garatuko dira berriro, eta han hemenka zaparrada batzuk egin ditzake, goizaldekoak baino txikiagoak. Pirinio aldean salbu, bertan ekaitz mardulagoak izan daitezke. Mendebal osagaiko haizea ahul ibiliko da, eta arratsaldean iparraldera aldatuko da. Temperatura zertxobait jaitsiko da kostaldean eta gorabehera handirik gabe jarraituko du gainerakoan. Ostiralean, egunak aurrera egin ahala, ezegonkortasuna areagotu egingo da. Goizean hodeiak eta ostarteak ikusiko ditugu eta giroa lasaia izango da, baina ezingo gara fidatu. Ebro ibarrean goizean behe hodeiak nagusituko dira. Arratsaldean trumoi hodeiak garatuko dira eta zaparradak utziko dituzte, ekialdean mardulagoak izan daitezke. Hego-ekialdeko haizea nagusituko da eta Ebro ibarrean tarteka zakar joko du. Kostaldean mendebaldeko haizea sartuko da egunaren bukaeran. Temperatura maksimoek gora egingo dute, batez ere Kantauri isurialdean, 25 graduren bueltan ibiliko dira. Kaixo eta ongi etorri gurera, Pantxo eta Peio, zer moduz? Ongi, eta zu? Ongi. Pixka bat urduri esan beharra daukat, Normalean nahi asko urduritzen, baina gaurko karrizketa honetan pixka bat urduritzen. Ez dakit, bikote askoz ezagunagorik egongo diren Euskal Herrian, esan beharra daukat. Eta galdetu behar nizuen, zer modu zaudete oraintxe bertan, berehala hasiko dira zuen kontzertuak, zer modu zaudete? Ongi. Oso ongi. Lanean, entsaioetan, datorren astezkena, egun oso pasatuko dugu eta entsaiatzen. Noizbait Simon Lagarfunkel izendatu baituzte, Euskal Herriko Simon Lagarfunkel. Ostra, ez da gutxi, Ez da gutxi. Petxatzen bi girinakoan, aipatzuten. Bikoteak girinakoan. Hau, pentsatu neukan, hainbeste urterekin kantuan ibilita gero, zenbaten saiatzen duzu orain? Ni egia esan, 15 urte du, bikotean kantatzeari utzi geniola. Eta orain, ari gara, berriz kantu hauek pasatzen bezala. Baina harritu da, ez dago inolako ensaio edo berentzirik egiterik, bere baitarik edortzen da. Hanbestetaraino kantatuak ditugu. Bizikletan ibiltzea bezala. Hori da, gauza berdina. Disko gogor batean grabatuta bezala. Zergatik erabaki duzue orain kontzertu hauek ematea? Nahi baduzu, jendea
aspaldi honetan ari zen beti galdezka noiz taularatuko ginen berriro. Eta izan dira bi detonante edo, duplarekin kantatu ginuenean Herri Urratseko kanta hori. Eta orduan arrakasta daukan kanta horrek eta jendea hurbiltzen zen eskatzeko. Eta gero segiduan kasik Peio Parazek eta deitu zigun Mitoaroa bigarrenean kanta baten kantatzeko, behaz 3 gauez Ilunben Donostian eta Zezen plazan eman ginuen kantu bat, eta kriston eta arrakasta eta hortik deiak ukan ditugu, jendea hurbiltzen, behar duzu berriro hasi, eta abia puntua hori izan da. Eta zalantzak izan dituzue, naiz eta, eukide zuen jende asko etorri zaizuena esatera, noiz itzuliko zeraten, zalantzak izan dituzue edo argi izan dezue hasieratik, bai itzuliko bera? Zalantzarik ez. Zalantzarik ez. Eta niretzat ere opari bat zela hartu dut hori, ez? Niri benetan falta zitzaidan gure bikotearen ibilbideari amaiera duin bat edo dotore bat ematea, ez? Eta honek aukera ederra ematen digu hortarako, ez? Zer du berezi, bira honek? Pixka bat borobiltzen du gure bikotearen ibilbidea, eta guk eta errezebitu dugun maitasuna eta jendearenganik, eta guk espero emaiten dugun ere plazer hori. Hori dena borobiltzen du, eta nire ustez, eta nik beti esaten dut, guk gure harri kiskorra ekarri dugu herri honen eraikuntzan, kantuaren bidez, eta kantua arma izigarria da, kantuaren bidez jenden bihotzetan eta buruan sartzen zira, eta hitzak, melodiak uztartzen bari badira ongi, eta lan asko egiten du kantu batek. Eta hori dena eskertzeko molde bat, eta ez nostalgian erortzeko gauza bat ere, guk gure makila presgira atletismoan bezala, makila lekukoa pasatzea ondoko belaunaldia. Nik bi alderdi ikusiko niozke, nire partetik, Mantxoak esan duen alde batetik eskerrona, ez? Hau niretzat eskerronezko kontzertuak dira. Nik herriari agertu nahi dion eskerrona alde batetik, ez? Kantaldiz kantaldi eta urtez urte, berarekin herri honekiko maitasun historia bat bizitzera eman didalako, ez? Eta uste dut herriak ere, eskaera bezala senditu nuen nik Donostian, herriak ere nahi digula bere erakustatea egin, ez? Hori alde batetik eskerrona, eta bestetik ospakizuna. Gure kantuak herri honek garai batean bizirauteko zaraman borrokarekin lotuta bezala gelditzea, ez? Eta niri oso hunkigarria egiten zait, jendearen partetik hartzen ditudan testigantzak edo lekukotasunak, ez? Pentsatzea agian kantu hauek jende batentzat bide lagun ere izan diela, ez? Eta hori guztia hor dago, eta hau guztia alkarrekin bizi izan dugu, garai gogorretan agian, baina gozen hau, ospatzera, bizitza ospatzera. Hori da. Urte batzuk atzera botako ditugu, eta galdetu nahi nizuen nola hasi zineten zuek biak elkarrekin kantatzen? Gu elkarrekin gira, ez dakit beratzi 10 urte ginituena ditik, behaz ginen eskola batean, apezgaia ginen, bokazio gutien ikastegi batean. Eta nahi baduzu gure eskola ikaskuntza normaletik aparte, ginuen kasik 2 ordu musika eta kantua. Eta hor ezagutu dugu elgar. Egunero meza kantatzen ginuen Gregorianoz, eta gero batxilera arte eta batxilerako urtean hasi ginen. Baizu, seminarioko festa, zen abenduaren 3an, San Frances eta Xabierreko San Frances egun hortan. Eta hor gogoratzen naiz, kantatu ginuera, gainera frantsesez kantatu ginuen kantu bat. Eta hola izan da hasiera, eta gero Amaia kultur talde batean ginen, ikasle kultur batean. Eta hor
egiten ginuen formakuntza eskolegiaren historiari buruz, literari buruz, eta arras batez, Teresforo Montzon jintzen bere lekukotasuna emaiten 36ko gerlaz, eta orduan kantatu ginuen, gu kantatu ginuen, ez dakit, Benito Lertxundi ere, edo Laboa ez dakit. Eta hori bukatzean egon ginen Montzonekin, eta Montzonek izan zigunte, gustatu zait zuen kantatzeko era, eta nik baditut kanta batzu inori eman ez ditutanak, eta nahi baduzue, elkartzen gira eta interesatuak bari bazirezte, eta izan dira, 5 kantu kantatu ditugunak, Montzonenak, eta izugarriko arrakasta ukan duten 5 kantu horiek. Hori izan zen garai horretan inflexio puntu batez, igual hasi zineten biok elkarrekin abesten, eta horra kaso sentitu zenuten bazegoela hor bide bat egiteko eta nunbaitetik jotzeko. Bai, hori zen 78. urtean. Urte batzuk lehenago, hamarkada hasieran, Michel Labeguerik ekarri zuen euskal kantagintzan, bai tematika berri bat eta bai estetika berri bat ere. Tematika, lehenengoz, hasi zen kantatzen, aita zer egin duzu gure lur maitea, kanpokoari saldu. Arazo larria da hori ere gaur egun iparraldea behintzat, ez? Aita zer egin duzu euskara maitea, erdaran hasi duzu zure sebea, hizkuntzaren arazoa. Lehenengoz, entzun izan zen, han iparraldean, aita preso da zu bihar libro izateko, presoaren tematika. Tematika berri horrekin sartu zen, hamarkada hasieran. Eta noski Manespagola, Pantxoak esan duena, Teresforo Montzonen kantuak ere bide hortatik doaz, ez? Eta ez duk 13rekin, gu tematika eta bide hortan sartu geha, garai hartan. Eta holaxe, egin dugu gure bidea, eta behar bada, nek esango nuke gure belaunaldiaren ekarpen handienetarko bat izan dela, agian, lehenengo aldiz ausartu diala kantari batzuk, musikari batzuk, oholtza gainera igotzen, ordu artean, erreprimitua zen hizkuntza batean hitz eginez eta kantatuz. Erreprimitua bai iparraldean, eta bai hegoaldean, agian ez molde berean, baina bai erreprimitua, guk hori ezautu dugu, euskara erreprimitua, guri debekatu digute euskaraz egiten, eta gaztiegatu gaituzte euskaraz egiteagatik. Oroitzen duzue, musikan egin dituzuen urte guzti hauetan, une bereziren bat, urte asko dira, imaginatzen dut asko egongo direla une bereziak, baina badago baten bat kutxuna dezuena? Bai, badira. Berriz egiteko zera ez okamairu guretzat, niretzat hasteko garantzia handia haukan du. Nik Leteren, Benitoren, Laboaren lehenbiziko diskak sogatzen dituen niretzat zen. Kantatzeko gogoa eman didatena, segur, publikoan da kantatzeko gogoa eman didatena. Oroitzapena kantaldietan, bai, badira. Oitara borduak euskaraz egin zenean, adibidez, gora 50 urte, Belodroman, Donostiko Belodroman, eta eskorari bai, kanpaina. Bai, eta gero bira antolatzean, gure xedea izan da, gutxienez, 3 toki berbisitatzea. 3 toki berbisitatzea. Bat Santutxu, datorren astean dugu. Zergatik Santutxu? Orain duela, 50 urte, xuxen, egunez egun, egin genuen, izan zenan kantaldi bat, eta gertatu zen, momentu batean, polizia sartu zela, ikurrina bajarri zuten, Aldabeneko garabi batean, eta berehala polizia sartu zen, inguratu, eta golpeka jendea erabil zuen. Golpeka, 5.000, 6.000 ikusentzule zeuden, eta hortan bertan bera utzi zen kantaldia. Beraz, toki hori behar bizitatu. Beste toki bada, Bergara. Lehenengo kantaldian eman ginuen, lehenengo Montzonen herrian, 71, Montzonen herria. Eta beste tokia Lesaka, 75ean, han gauatean, kortelean detenitu ginduzten. Eta politia zai, toki hortara berriz itzultzea, eta gero beste tokia, Iruña, eta Baiona, eta Donostia. Bai, Leku ederrak imaginatzen dut, ez da hundiak eta... Kortela ez egin nolako zemaran. 4 gorde zibiltzere, gure zaintze. Imaginatu zenuten hasieran bide guztia egingo zenutela, eta orain gainera itzuliko zinatela? Ez, batere. Guk ez dugu deus planifikatu, ez
Urteek eraman gaituzte aurrera eta ez dugu deus programatu, ez planifikatu. Eta hau dela guztia eta ni pixka bat deskubritzen ere ari naiz, jabetzen ari naiz, agian gure kantuek eta kantaldiek garai hartan izan zuten inpaktoa, ez? Jendearen partetik hartzen ditugun lekukotasunak eta testigantzak, ez? Ni pixka bat harritu egiten hau eta emozionatu ere, bai, oso hunkigarria da. Bakoitzak bere anekdota ditu eta gauza bada kantariak kantatzen duena eta beste bada, noski, entzuleak hartzen duena, berak momentu horretan bizitzen duenaren arabera eta hori guztia, ez? Bere oroitzapen intimoak eta lotuz agian askotan eta hori da opari ikaragarria. Egia da ez girela konturatzen kantu batek ze bide egiten duen. Hori harrigarri da. Kantu batek ere maiten sartzen da jenden barruan eta egiten du izigarriko bidea handia, eta hunkitzen ditu jendeak. Horri buruz ere hitz egin nahi nuen, baituzue kantu oso ezagunak, egongo dela jende asko uste duenak ez direla autore batzuenak, edo ez akaso herrikoiak direnak, herrian beti kantatu izan direnak, eta hainbat belaunaldi lagundu izan dituztenak, zuk hasieran aipatu duzun bezala. Nola bizi dezuek hori? Zuen musikak belaunaldiz belaunaldi bertan jarraitzea eta akonpainatzea eta bizien parte izatea? Bai, hori oso hunkigarria da. Hunkigarria da. Bai, pentsatzen dut gaiak hunkitzen dituela belaunaldi guztiak. Nik beti izaten dut Euskal Herriko tripako minak kantatu izan ditugu eta tripako min horiek oraindik bizirik daude batzu, eskolari buruzko borroka hori iparraldean adibidez pilpilean da, ez baita Euskara ezagutua, ez da babestua, ez da gerizatua eta demokraziak kilikolokoak dira uste dut mundu guztian. Kantu horiek denek eta nahi dute esperantza pixka bat sortu ere eta... Bai, egia da, batzutan jendeak kantatzen ditu jakin gabe ere zein den, kantugilea, eta anekdota poli bat Azparnen gertatu zitzaigun duela azkeneko kantaldieta izan. Eta ikastola kantolatua, eta gure aintzin kantatu zuten ikastolako umeek. Eta gero kantatu eta gero antxe oholtza inguruan gelditu zian. Eta memento bat hasi ginen urtsintxa kantatzen, eta mugi bat altxaza eta bere amari buruz, ama, gizon hauek ere badakite kanta hori. Eta horako anekdota oso politiak izaten dira. Orain aipatzen duzu hau, zer sentitzen duzuek abesten duzuenean eta entzuten duzuenean publikoa bueltan abesten? Zekin nola esan, plazera esan nahi du eta gure ibilbidea ez dela debaldetan izan pasatu da zerbait eta jendeak bere ganatzen bari ditu kantuak eta jabetzen bari bada ere zer kantatzen dugun eta batzutan jendeak kantatzen du jakin gabe ere. Nik usten dut hegoak kantua iparraldean eta hegoaldean ere eskolde guztietan kantatzen da, rugby partida ondoren edo partida denboran eta ikusten dut hemen ere futbol partidetan kantatzen dutela. Eta jende batzuk iparraldean hasteko badakit, askok ez dute ezagutzen kantu horren historioa eta nire alaba asarretzen da, ez dakite ere zer kantatzen duten eta nik beti esaten diet, nahiago dut hori kantat ezaten, egunen batean igual eginen dituzte pentsaketa batzu eta konturatuko dira ze kantatzen duten. Bai, guk, zuerte izugarri hori daukagu, urteen eraginez ikustea, gure errepertorioko kantuak behar bada memoria kolektiboan ere nolabait sartu egin diala eta gaur kantatzen diela eta hori opari izugarria da, ez dute denek suerte berdina. Ni galdetu nahi nizuen galdera bat espreski. Galdetu nahi nizuen zuen repertorioko abesti gustokoena edo kutxunena edo ea zeinen zuentzako. Oso zaila da hori esatea. Benetan, nik ez dakit zergatik beresi dutan bat bestia baino gehiago ez dut erantzuten alt. Bueno, zuk ikusiko duzu. Nik uste jendea jakin nahi duela, baina ez ez berantzun nahi. Zaila da, niri ere zaila egiten, benetan. Egesago zait, erraitea, beste kantari baten kantua zoin
Claro, baina ez da galdera berdina. Etzan hori galdera. Etzan hori galdera, nik uste publikoak ez duela hori jakin nahi, baina bueno, utziko dizuet. Elkarrizketa bukaeran bururatzen baldin mazaizue, botako didazue. Urte batzuk eman dituzue abestu gabe. Urte horietan zehar, elkarrekin abestu duzue zuen kabuz etxeetan, edo ez, edo bueno, nola izan dira urte horiek eta orain urte horien ondoren itzultzea? Bai, egia da, bikotea utzi genuen, oen duara kasik 15 urte. Eta gero, batzutan, ibilbide baten amaiera, beste baten abia puntuare izaten da. Eta uste dut, horrek utzi digula, eman digula bakoitzari, behar bada, gai intimoago batzutara jotzeko aukera eta bidea ere bai, ez? Nik nire partetik 4 urtez landu nuen Andoni Salanero, Gipuzkoar poetarekin, errepertorio bat. Nik gaiak ikartzen dituen, gaiak elkarrekin aztertzen genituen eta berak forman ematen zituen, ez? Eta Michel Dukok musikatu zuen Augustia, eta honekin COVID aintzin egin dituen, ez dakit, 30 bat kantaldi edo. Eta egia da, beste esperientzia bada, gai intimoagoak, areto txikietara joateko errepertorioa da, baina beste esperientzia bat benetan, eta Pantxok ere gauza bera. Gauza bera, nik ibili naiz lau musikarirekin eta bidizka atera nituen, eta egia da, bakarrik kantatzeak askatasuna egiten du nahi dituzun gaiak, nahiz ez dugun arazorik ukan, elkarrekin ari ginerari gaiak zein nahi genituen aipatu ere. Eta esperientzia berezia da, eta egin behartzena ere, eta berriz juntatzeak ere plazer egiten du. Ez du deus kentzen, ez bata ez besteari, ez ibilbide personalari, ez osatzen du, beste manera batez. Urte horiek aldatu dute Pantxo eta Pello bikotearen zerbait? Bikotea ez dakit, baina noski, pertsonak bere bidea egiten du, bizitza hortikan pasatzen da, bakoitza dauka bere familia, eta hori guztiak noski, pertsonaren bidea eta ibilbidea markatu egiten du, eragina handia du. Pertsona bezala uste dut, ez girela duela 50 urtekoak, baina beste pondu askotan, ez dakit, baina aipatu ditugu kantuen gaiak, hori guztiak, hortan uste dut bide beretik segitzen dugula. Bai, ez du oso diferenteak gira eta horrek egiten du eta gauza polita ere, eta berdinak izan bagine etzen gauza bera gertatuko, argunt desberdinak gira, eta bat ditugu puntu aman komunak beharrik. Nola ez, bai. Xarma horrek egiten du. Bai, nik uste bakoitza, pertsona bezala, kantari bezala hartu, eta guk ez daukagu, ahots, izugarri berezirik, uste du gure kasuan, ez dakit, bikotearen magia edo egiten duela, bi ahotsen uztarketak, ez? Hortan dago, gakoa. Bana-banan hartuta, uste dut, jende askok, ahotsakuntak gure erara. Baina gero, bikotean, uztartzeakin, hor sortzen da behar bada. Eta momentu batean uste dut ere, bikotea ez dela bakarrik bi osagaien jabetasuna, baina publikoarena ere bai. Bada momentu bat, nik uste, bikotea publikoarena ere badela, ez? Eta hori errespetatu behar da eta honi erantzunen behar zaio, eta ni hortan nabil. Zer moduz ikusten duzue gaur egungo euskal musikaren panorama? Zaila da. Agian ez duzue jarraitzen, baina bueno. Jarraitzen dut, nik gozonekin aipatzen nuen semea da berritxarrak eta gorka horbizu eta ez dituzte, ez seme arabak musika edo kantu berdinak segitzen, jarraitzen, nahiz da, entzunen dute, zekite, Itoiz, Benito, gu entzunen gaituzte hala ere. Baina, uste dut ez dutera hori emaiten eta beren kotxean edo banan. Ni harritzen hauena da, gaur egun euskal kantagintzan dagoen sorkuntza, ez? Sekulako sorkuntza ikusten dut. Ni ere ez naiz bila joaten, irrati bidez eta etortzen zaizkit, ez?
baina harritzen hau, ez? Zer nolako sorkuntza dagoen. Eta gero, ez dakit, zure galdera burura datorkit, zein abesti. Nik ez dakit, bada abesti bat, kanteldi guztietan kantatu izan duguna, ez? Azken dantza. Eta inoiz ni ez naiz aspertu kantu hau kantatzetik. Eta niri gustatzen da jendeare ikustea, kantatzen ari nizan bitartean. Eta uste dut, kantatzen dudan aldi oro, deskubritu ere egiten dutala, jendearen harrera eta oihartzuna hartzeakoan, ez? Eta egia da, kantaldi bat, bestela inoiz errepikatzen. Beti hitzordu bakar eta berezia izaten da. Eta kantu honekin pixka gauza behar gertatzen zait. Inoiz aspertu honek kantatzetik eta beti hitzordu berezia da jendearekin hau kantatzeakoa. Gero, bakatu, oraiko jendeak, gazteak eta gu baino askoz ere adituagoa dira. Musika ezagutzen dute, guk baino askoz gehiago. Ni hortaz konturatu naiz, eta musikari onak, trebeak eta badirela gero eta gehiago. Eta gero, niri eskoraz egiten duten berdin zait, ska, rap, polita atxemiten dut. Eta ora, eskoraz kantatzea edo zoin musika moldetan. Eskoraren zerbitzuko bari bada. Horai, ongi datorkit, aipatu duzula azken dantza. Oker ez banago, bira honi azken dantza ditu diozue. Bai. Aipatu duzue, sentitzen zenutela behar bat, bikoteari agur duin bat emateko. Beharra sentitu duzue agur hori kontzertuetan izatea? Bai, hau da nire ustez, bideorik onena. Gero, kontzertu jendetsua, niretzat gauza berria da. Oso esperientzia berria izanen da. Kontzertu oso bat, horren beste jenderen aurrean ematea, niretzat gauza guztiz berria da. 60 urte itxoin behar duen hortarako. Baina, izan ditugu, bi emanaldi bereziak ez bat izan zen belodromoan, 76an, baina oso kantza gutxi kantatu genuen. Eta gero Samamesen egin zena, bai Euskal Herri kanpaina amaieran. Baina kontzertu, jendetsu, horren besteko jendetsua niretzat leheneko handia da, eta esperientzia berria. Nik maiteko nuen gure adinean ez zen sobera posible izanen, herri zeri kantatzea hasi ginen bezala. Izango ziren eta kantaldi anitz eta eskolegi guzia kubritu behar da. Hori gustatuko zizaidan. Berriro eta Larrainetik, Bilborat, Kaskantetik eta Gasteizerat berriz kurritzea eskolegi guzia. Bueno, ez esan oso altu, agian hasiko zaizkizu jendea eskaintzak egiten eta... Jari dira, ja. Nolakoak izango dira, kontzertuak? Nolakoak? Bai. Ba, ikusiko dugu, guk gure lana da, prestakuntza lana, ahalik eta hobekien egitea. Gero pentsatzen dut, beti zerbait sorpresa izango dela, esan dut. Kontzertua beti hitzordu bakar eta berezia izaten da. Eta ni hortara noa. Nik pentsatzen dut emozioz beteak izanen direla. Emozioa guretzat, eta emozioa jendearen ere. Nik horra ikusten dut, batez ere azken bi kantaldi horiek, bekekoak, jakinez azkenak izango direla, emozioz bete-beteak izango direla. Claro, horri buruz ere hitz egin nahi nuen. Oraindik ezin dizuet galdetu, baina gustatuko litzaidake galdetzea beranduago, ea zer sentitzen den, edo zer espero dezuen sentitzea, oholtzara igotzea jakinda azkenetariko bat izango dela. Bai, nik ez daukat hori horren besteko goa. Azkenekoa izango dela, baina ez dakit, nik ospakizuna... Besterik gabe kontzertu bat ematea. Baina aldi berean, kontzertu hauek dira ere, kontzertuaz gain, gure ibilbidearen kontakizuna ere bezala pixka bat, ez? Nik horrela bizi dut ere, hor dago kronologia bat ere, eta, ara, ibilbidearen kontakizuna ere bada, kontzertua bai, baina horren bidez, kontakizun bat ere bai. Bai, eta bikotearen bukaera bari bada ere, izanen da beste baten txekidan baizu. Ostean Peiok egiten zuen, azken dantza, baina beste dantza baten mugimendua. Da, makila edo lekukoa
pasatuko dugu beste kantarier, eta badira oso ona kantariak, eta ez da arazorik alde hortatik. Hola ikusten dut, eta hola ikusi behar da, ez gira nostalgian murgildu nahi, ez deus. Bai, azkenak izanen dira, baina beste batzuen hasiera ere. Galdetu nahi nizuen, ea zer esango zenioketen orain musikari gazte bati edo kantugile gazte bati hortan dabilena hasten, ezta? Bai, nire ez inor, norbaiti esateko. Bueno, esperientzia duen pertsona bat. Bai. Ez, bere baitakoa baldin bada, eta horrela sentitzen baldin badu, gainera Pantxok esan duna, gaurko gazteek musika kultura zabala dute, munduko musikak ezagutzen dituzte. Hoi denak nolabait, ez dakit, integratu, jabetu, eta gero beren zera ekarpena egitea, sorkuntza berri bat, hasieran esan dugu, ez dok amairuren pixka bat joko moldea izan zela, alde batetik tradizioa berreskuratu eta hortan oinarritu gauza berriak sortzeko. Baina behar bada, hori puntu importantea, tradizioa berreskuratu. Tradiziora jo. Hori oso importanta da. Zerbait esango banioke, tradizioa ezaztu. Eta abesten duenak gozatu dezala eta bere gozamen hori komunikatu jendeari, publikoari. Uste dut hori dela demengeneko gauza txipiena, hori lortzea. Norberak plazer hartzea eta plazer hori komunikatzea. Bukatzeko, pare bat galdera botako izkizuet. Lehenengoa, zer da zuentzat, aipatu dugu pertsonen eta belaunaldien laguntzarako izan zerate, baina pertsonaz gain herri baten soinu banda ere bihurtu zerate. Naiz eta agian hitz handiak diruditen, baina hala da. Zer da zuentzako jakitea aipatzen zenuena, ez? Memoria kolektiboan geldituko direla abesti hauek. Bai. Bueno, hori kantari batek bizitzea, zer gehiago espero dezakezu, ez? Pentsatzea, ez da alferrik izan, ez da alferrik izan. Nik ere hori pentsatu gara, ez gira debaldetan ibili, nik plazer hori hartzen dut eta gozatzen dut herri honen parte izaitea. Ez dakit ze izango nintzen, frantses sortu banintz edo espainol, baina eskualdun sortzea eta gure arazo guziekin eta gure problematika eta problema guziekin nik eskertzen dut nire gurasoak eskolegian sortarazi izana. Eta eskualdun izaiteak eman daut idekidura bat munduko arazo guzieri. Askotan egiten dute, behar bada abertzaleak hertsiak girela eta hori nik aldrebes ikusten dut. Gure arazoan konpontzeak espiritua zabarazi daut beste munduko haratunat guzieri. Zer du berezi Pantxoa eta Peiok hainbeste urtetan iraun izateko? Ez dakit guri den erantzutea da beste. Bueno, zuek akaso zuen interpretazioa egingo duzuen. Hori herriaren esku da. Bai, ez dakit. Hori da, bizian eta badira topaketak. Gu elgar topatu gira 10 urtetan, gero ezagutu dugu Manespagola, gero ezagutu dugu eta Terezforo Monzon. Bizitzak eta permititzen duen eta ezagutzak. Hola gertatu da. Orduan, urrengo elkarrizketatu hori galdetuko diotea zer duen berezi Pantxoa eta Peio. Zer sentitzen duzue orain kontzertu hauen atarian? 2025 osoan zehar, 2027an bukatuko duzuela uste dut. Atzera begiratzean, zer ikusten duzu edo zer pentsatzen duzu? Bizia zoin laster pasatzen den. Nik ez ditut ikusi urteak pasatzen. Eta horrek harritzen hau. Eta zoin laster pasatzen diren urte guziak, gertakariak eta biziaren eta demoraren abiadura. Zer nola nahiko zenukete jendeak gogoratzea Pantxoa eta Peio bikote mitikoa? Bueno, pixka bat iparraldea zereko gogoratzea, ez? Hauek iparraldekoa zian, ez? Eta iparraldeak ere, beti naiz eta lurralde txikia izan, baina bere ekarpen berezia ere egiten dio, ez? Gure problematikari eta gure kulturari noski. Eta behar bada, gure bikotearen arrakastaren
ez dakit, arrazoi bat bezala ere izan da, iparraldean daukagun, bikotean kantatzeko molde herrikoi hori, ez? Herrikoitasuna da, behar bada gure bikotearen adierazgarri edo puntu nagusia. Herrikoitasuna, sinpletasuna, soiltasuna. Gure ekarpen bat izan bari bada, hori da ere Peioren haritik ibiltzeko iparraldea hor dagoela. Eta iparraldea kokatu dugu eta eskolegiko mapan. Eskolegia zori gaitze ziru zatitan da, eta Nafarroa, iparraldea eta Euskadi deitzen dena. Eta gu pozik gira gure eta lekua hor ustea kokatzea eskolegi zazpiak bat eskolegi hortan. Zazpiak bat Xuberotar zen, Agustin Txaok asmatu zuen zazpiak bat. Agustin Txaok. Mi esker bioi etortzeagatik, gogoraziko dugu jendeari maiatzaren 9an, esan dezu esan tutxun ez da, 24ean hemen, Iruñean, eta gero irailetik aurrera jarraitzen dute beste kontzertuek, ez da? Bai. Donostian, bai, baditugu. Nahi duenak badaki orduan, nora jun behar duen, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi dezuen. Gonbidapena luzatu. Etorri, eta eskerik asko zueri gomitagatik. Plazer bat. Zorte hon kontzertu guztiekin, lan asko egin, baina disfrutatu baita ere bai. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoan nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta astelen arte. Asteburu ona izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.